20 urteren ostian senior mailako emakumezkoen taldea edukiko da Baloñamendiko saskibaloi sailak denboraldi honetan eta Zubikoa kiroldegira etorri gara euren entrenamentu batera horri buruz berbaiteko. Arratsaldeon, Jonander. Bai, arratsaldeon. Bueno, holaxe da, ezta? 20 urteen ostian Baloñamendiko saskibaloi sailak edukiko da senior mailan taldea. Bai, azkenean 20 urte ostian lortu du talde bat tagati aurrera. Saskibaloi sailendakoa posgarrexia izango da. Bai, oso posgarrexia berria, azkenengo 20 urtetatik ona ez dalako talderik egon eta erreferente batzuk lortu dulako izatea arrobixendako. Azkenengo urtetan zein izan dago egoera, arazoak eukituzue sortzeko talde hau? Bai, ni ez dakit, azkenengo 10 bat urte nagopera zuzendaritza koordinatzaile lanetan, da nik gehien bat hori bizi izan dut ez, da bai, garai hor, azkenengo 5-6 urtetan egisa izan saiakera batzuk egon dira sortzeko, baina izan da hori jente kantidadia gehien bat ez. Azkenean 5-6 eusen, eta aurten sortu da aukeria, aurten aurreko urtea bukaeran hasi zen asuntua mugiten, eta azkenean lortu du, gehien bat hori kopuru arazo batik izan da ez dura lortu. Eta zein izaleke arazoa horrena edo esatik ez egon hainbeste jente, ze ikusten da azpitik badatorrela jentia? Bai, arazoa oin arte izan da, oin artean saskibaloin neska taldetan egon diala ratxak moban. Igual egon dira 2 urte neska, gero urte bat falta, orduan falta hori dauen momentuan, kate idana moztu iken duzu. Eta katea moztuko orduan, geota saio bada gorauko talde bat eta batia. Egoeria orokorrean emakumezkoen daukizionez, zein da sailean? Daku 3 talde arrobixan, diala infantietan bat, gero kadete mailan 2, eta juvenil mailan ez daku talderik hor, juvenil mailan daku 2 neska, jolasten da baimenakin kadete mailan. Guztira dauz 30 neska, eta gero aparte daku saski eskola, 12 urtetik berakuak. Zelako taldea da, ze berezitasundako taldeak? Danak dira ibili izan dakua, kadete mailan, infantil mailan ez, Baloñamendiko taldietan. Eta esango nahi dauzela 2 bloke mogan hor, gehiz dira dauz batzuk 3 dauz. Ondela 5-6 urte ez da bainak jolastu, ondianak jolastu baina geratu, egon dira jolastu, eta gero beste 8-9 bat, ibili diala azkenengo 2 urte arte, aurrek urte arte jolasten, eta oin berriro hasten gara taldiakin. Eta danak oinatiarrak. Eta azkenengo 4 urte honetan jokatu barek ondianetako 2 adibidez, Irati eta Karmeleiz dira, ezta? Horreindako politxa da. Bai, horreindako helburu poli bada, berriro bueltaitia saskibaloi saila, kirolera, eta goguak indauz. Sortu berri dan taldea izanik, behetik hasiko dira, edo ze ligatan arituko dira? Bai, azten gara Gipuzkoako 2. mailan, dala bajuen dauen maila, eta horra hasiko gara konpetitzen maila horretan. Eta helburuak, gora begira, apur bat lehenengo egonkortzea komenia taldea? Emaitza, aiauko dira, baina lehenengo ni uste sortu bidana dela ekipo bat. Neska ekipo bat, danok alde berdina remau, eta hori, eta gero emaitza aldetik etorriko dira. Lehenengo ekipoa sortu, eta gero gabonetan otzaian jarriko helburu bat. Eta gero beste helburu garrantzitsua da, lehen aipatu duna, izatea honen jako erreferente bat. Noiz hasiko duzu ligia? Bai, ligia aste honetan hasiko, eta azkenengo entrenamentuekin ontxe gabitzea preparaiten partidu aste honetakoa. Karmelek eta Iratik 5 urte egintue kantxetatik kanpo eta taldea sortu berria dela eta aukeria berriz saskibaloi jokatu ahal izateko. Arratsaldeon, Mikote? Arratsaldeon. Holaxe da, ezta? Bai. Berriz bueltan? Hori da. Gogotsu? Bai, ilusioakin. Gauza dia moduan. Zan falta mota oso saskibaloia 5 urte honetan? Egia esan bai, recuerdo oso polita daku saskibaloi garaikoak. Eta, azkenean, recuerdo horreik berriro bizitzeko ilusio horrekin gatoz. Talde guztiz berri bada. Eta, ilusio puntu horrekin torri gara. Zuirati? Bai, apurra motibauta bai, ez? Atzenean, kanpoan egon gara ikasten bai, eta berriz etortia eta berriz lehenko rutina hortara buelta ikabe, gogo askokin.
5 urte honetan, saskibaloia gertutik, urrinetik, zela eukiozu, Ni guztiz deskonekta doz saskibaloiakin, beste kirol batzukin jot. Baina, bueno, saskibaloia dana, zero. Baina, bueno, ez da azten, zeo akordien gara. Oin gaina, betean lanak egitea tokau, azpikuekin eta, ezta? Bai, hori da, tenean bat aldeko zaharrenak oin, eta, bueno, baina ez dago diferentzia asko. Zamurro itxusa, entrenamentuen rutinara eta... Bai, Horri biltzen gara las veteranes eta las chiquitinas, eta, bueno, ezautu egiten gara. Lo único gu juvenila ginenean horrek gondiok umitxu hasian. Orduan guk eurak ezakuetan txu, baina eurak guri apur bat urringaketan gaurandako. Denboraldi horrean ja basabitzei, agustutik ja entrenaiten, agujeta danak eta ja pasauta edo? bai, ja oiu gara, eta, bueno, ja normal. Eta ja ligia azteko prest? Bai, astuntan hasiko gara, bueno, asmori daku. Eta ilusioakin. Lehenengo partidua nik uste dut arrarua izango dela, ze ez dakigu elkarrekin nola jolasten duen kompetentzia maila hortan. Eta, baina, bueno, ilusioakin, eta ber, zemuz baten den. Eta zelako taldea da zuena, Irati? Zela definiko zeke zuen taldea? Bueno, egia esan bastante talde, oin dauzenak ikaslia dira gehixen bat, 18 urte eta 24 urtekoa gara zaharrenok. Baina, bueno, egia esan esperientzia aldetik dano jolastu du noiz ginen, así que, bueno, alde hortatik oso gustora. Helburu moduan, ligan ze jarriko duzue? Helburua, nik uste dut garrantzitsuena dela ondo pasaikia, guk talde polit bat sortzea eta arrobixari transmititia hori. Azkenean lan talde polit bat dauela, etortzeko animaiteko baita jarraitzera saskibaloian, partiduak irabazi edo galtzena bigarren maila baten itxiku, eta hoxe esan dako importantzen moxau, ondo pasau, gure artean elkar ondo ezagutu, eta herriko saskibaloi maila indartzea. Eta 2005-2006 demoraldisa izan zen Aloña Mendixak seniorretan talde eukien azkenengo urtia, eta Nerea eta Ainoa, hango jokalarixak zian. Atzalde hon, Mikote? Atzalde hon. Ze oroitzapen, oindala 20 urteko garaitekoak? Oso onak. Imagino, zelako onak, dakotela gordeta, orduan txegin zian partiduak, azkengo temporada, noskokan partiduak, hau dana gorde ingen, horregatik. Oso ondo pasauela. Bai, temporada oso politia izan zen, lagun arteko talde bat gaukan, eta oroitzapena dira oso onak. 20 urteko utxunia eta gero, gainera, berriz bueltan da. Zela hartu oso albiste hori? Oso pozgarria. Kriston ilusioa. Bai, oso pozgarria gainera, nik uste dut momentu honetan bihar da halako ikuspuntu bat, danondako aurrera pausa handi badala, neska berriro saskibaloian jolastia, erreferente aukitea, Gaztiaua atzetea dozen neskatia erreferente moduan eukiteko, eta oso ondo, oso pozgarria. Bai, ze alde batetik badago arazotxo bat, Gazte mailan ez dut talderik, zeuen garaixen behokeres baina antzeako arazoekin ibiltze zinen, ezta? Bai. Zenbat jokalarekin ibiltze zinen? Bai, gu seniorretan egisa da, azkenean edade diferentetako neska juntau ginen eta lortu geben 13 pertsona, baina aurreko temporadatan, oso aurreko etapatan, beti gukan arazoa jentzia eta baiteko, gu adiez urte baten hon ginen 7 pertsona jolasten urte osua. Eta azkenean igual, 7 kintean artean topagoen 12 pertsona? Hori da. 7 sortzi izango gara. Bai, kintea desberdin asko. Eta irabazio galdu, gehiago lagun artea azpimarratoztazu, ezta? Sortu zen girua. Hori da, bai. Bai, de hecho, amak esaten hoztan, bueno, aber gutxitik galtzen duzuen. Imagina, baina gero iten geben, gu beti ginen, bai, gu beti izan du, jokaketan izango ginen, igual Gipuzkoan txarranetakoak. Baina juergan ez duzkin inork irabazten. Egisa da, beti egite zeben, bai, irabazte zunean afaixa, guk orda esan degen, guk galtzen dunean afaixa, bestela sekulez goen ningo. Orduan, isa azte buruaretan gokan afaixa. Eta gero ginen, partidu ikustea baita, Baskoniako partidu Gazteizera. Eta iten plan gehiago, Zarteixak... Hori da, zarteixak, bai. Bueltan, Donosti jolaztuta bueltan bokaioa jan bidian, eta bai, egisa da, nik uste dut dano akula, ekipoko dana komentatu dela, ja esan saskibaloia bakarrik, esan lagun talde on bat, eta aparte kirola iten dela, eta guzti deixakun kirolien gebitzela. Baina, bueno, nik uste dut horrepe manteni duzkun urtiak aguantatzia jolasten, porque ez dira... Ez bagin ondoruten azkenian hori da. Apurtu ingo zen. Eta harreman horren erakusle da, aurten 20 urte berandu hau, basketxo bat inozuela. Otzaian.
Bai, ekipoko gehienak junto ginen, eta basketxo bat ginen, gutxi batzu fantazian, eta eta oso ondo berriz. Anedota kontaiten, zan barri gota gitun. Gaur egun, saskibaloia zela bizio zuen, Ainhoa zu bakit apurra gertutxotik nirea zeuk. Ni semia jolasten dau, eta isa partidu danetan etorten naiz, aldoten danetan etorten naiz. Eta behakin batzutan dugu lakura jaten naiz, apur bat, justo monuak inola tiro batzu bota eta gai jolastu, baina... Zeu, Ainhoa. Nik gehiago bat, zurendaritzan eta zurendaritzako taldian sartutan hau, eta apura gehiago gestino Saski eskolako arduradun moduan bebai, gestino aldetik lagunketan dut. Oso ondo bikote, mila esker, gure proposamena onartu eta hemen gurekin izatiatik. Eskerrik asko zuei.